Dekoratuak tresneria egokiz argiztatu behar dira. Hori gauza jakina da, baina itzal bat proiektatu nahi dugunean edo jai giroa adierazi nola egin? Kapitulu honetan, beste batzuen artean, lanparen eta fokuen ezaugarriak ikusiko ditugu. Argia koloreztatzeko edo mozteko osagarriak, argiaren intentsitatea erregulatzeko teknikak eta abar. Dendetan aurki dezakeguna ezagutzeak sortu nahi dugun giroa lortzeko behar izango ditugun argiak aukeratzen lagunduko digu. Lantegia atalean, argi naturala eta artifiziala nahasteak nola eragiten duen ezzena baten dramatiko tasunean ikusiko dugu. Oroar, argiztatzeko aparatu baten osagarriak hauek dira. Lampara? Lamparak sortutako argizpiak aurrera proiektatuko dituen erreflektorea? Kablea? Entxufe bati konektatzeko larakoa? Eta pizteko eta amatatzeko etengailua. Baina argiztatzeko aparatu baten ezaugarri nagusiak dudari gabe lanpara eta erreflektorea dira. Ikus ditzagun osagarri horien ezaugarriak zehaztasunez. Energia elektrikoa argi bihurtzen duen elementuari lanpara deitzen diogu. Etxean erabiltzen ditugun lanpara arrunt geienak goritasun lanparak dira. Lanpara horien filamentua elektrizitatearen eraginez gori gori jartzen denean ematen dute argia. Filamentua estadin erre, ampulu barrua gas geldoz betetzen da. Filamentuak egiteko tungstenoa edo bolframioa erabiltzen dira. Biak metalak dira, eta metalen artean urtze punturik gorena dute. Iru mila, lairun eta amar gradu zentigradu. Normalean, bombila zorroan ariztatuta erabiltzen dira. Ampulu gardeneko goritasun lanparek ematen duten argia tonu laranja izaten du, beroa. Ampulua iragazki urdinez estalita daukatenek berriz, tonu urdina, hotza. Goritasun lanparei erabileraren ondorioz kolore temperatura aldatu egiten zaie. Koartzozko lanpara ere deitzen zaie lanpara alogenoei tungstenozko filamentua daukate, gas alogenoz beteriko kristalezko ampulu barruan. Lampara alogenoek temperatura oso handia hartzen dute, horregatik buztinezko zorroetan sartuta erabiltzen dira. Ematen duten argia, goritasun lamparena baino zuriagoa eta biziagoa da. Baina haiek bezala, tonu laranjako argia ematen dute, eta erabiltzearen ondorioz, kolore temperatura aldatu egiten zaie. Fluorezenteek energia elektrikoa argi bihurtzeko geruza fluorezente batez estalita dagoen odi baten barruko gasa argindarrez zeharkarazten dute. Sukaldeetan eta ikastoletako geletan maiz ikusten dira fluorezenteak. Kontsumo txikiko lanpara ezagunak ere fluorescenteak dira. Dendetan, hainbat eratako fluorescenteak aurki ditzakegu, hainbat kolore temperaturatarako. Fluorescenteek eskaintzen dituzten abantailak ezagunak dira ikusentzunezkoen munduan. Izan ere, oso gutxi kontsumitzen dute, ez dute berorik ematen, eta duten argipotentzia eta kolore temperatura etzaizkie aldatzen. Bonbila bat pizten dugunean, argia norabide guztietarantz bideratzen duela ikusten dugu. Baina, gaina zaldiztiratxu baten ondoan jartzen badugu, argi izpiek norabide bat hartzen dute. Argi izpiak bideratzea zarduratzen denari, erreflektore deritzo. Beraz, esan dezakegu, erreflektorea lanparak igorritako argi izpien norantzkoa kontrolatzea ahalbidetzen duen gainazal landu kurbatua dela ikus ditzagun bada, dendetan aurki daitezkeen erreflektore motak. Proiektore batek igortzen duen argi izpi sortaren tamaina aldatzea ahalbidetzen duenean, fokatze aldakorreko erreflektorea daukala esaten dugu. Era horretako proiektoreek argi izpiak fokatzeko mekanismo bat izaten dute. Mekanismo horren bitartez, lanpara atzera eta aurrera mugidezakegu. Atzean dagoenean argi izpiak bildu egiten dira, eta aurrean dagoenean zabaldu. Proiektore horiek itzal oso markatuak sortzen dituzte, eta hori eragozpen bat da. Argi leuneko erreflektoreek egun lainotsuetan izaten den argia bezain leguna ematen dute era horretako fokuek erreflektore handiak izaten dituzte. Itzalik sortu gabe dekoratu bat oso osorik argiztatu nahi badugu edo dekoratu osoa argiz koloreztatu nahi badugu, argi leuneko erreflektoreak erabiliko ditugu. Era horretako fokuak argi inguratzaile izenez ere ezagutzen dira. Ziklorama argiak izenez ezagutzen diren fokuak platoetako eta antzokietako estenatokietako ondoa argistatzeko erabiltzen dira. Era horretako fokuetan erabiltzen den erreflektoreak argi errebotatua dekoratuko alderdirik gertukoenera bideratzen du eta argi zuzena dekoratuko alderdirik urrutikoenera. Horrela, ondo guztia berdintxu argiztatzea lortzen du. Fokuen potentzia eta euren artean utzi beharreko distantzia ongi aztertu behar da, ziklorama argiez argiztapen ona lortzeko. Autoen argiak eta etxeko alogenoak unitate itxiak dira ikusentzunezkoak grabatzeko ere erabiltzen dira alako argiak. Hiru osagai nagusi dauzkate. Lampara alogeno txiki bat, erreflektore parabolikoa, eta hori dena izten duen lentea. Argi gogorra igortzen dute, formaz zirkularra. Frenel erreflektorea argiztatzeko tresna bat da. Lanpara batez, erreflektore batez eta frenel lente batez osatua dago. Jean Frenel konturatu zen lente gambil arrun batek argizpiak batzeko zuen gaitasunaz, eta lente bera era mailakatuan estututako ustai zentrokidetan ebakita ere lor zitekeela. Horrela lortutako lentea harinagoa zen, eta meheagoa zenez, berotasuna hobeto desagerrarazten zuen. Izpi sortaren zabalera, lanparak eta reflektoreak lentearekiko duten distantziaren araberakoa da. Lanpara eta reflektorea lenteran zurbiltzen baditugu, izpi sorta zabalagoa lortuko dugu. Aldiz, lanpara eta reflektorea lentetik urruntzen baditugu, izpi sorta estuagoa lortuko dugu. Frenel erreflektorek argi intentsitate bera izaten dute izpi sorta osoan, edo zein delarik haren zabalera.